Pertsonak badu ingurulat bat, eraldatzeko beharra, lan hortan noski bera bakarka, hasiko zen zirritarra. Gero premiak haunditu ala, munduak jartzen digun uala, lana eta lan indarra. Taldean hasi ekoizten eta nork ipini zuen marra, batzuk nagusi, batzuk langile, oioa eta oliarra. Kapital eta irabazien edota erabaki guztien, ardatza eta iparra, zergatik izan bakarra. Gerra osteko baiara hartan, abaildurikan gehienak, zirena osak lantzegitako, sartu irteren deienak. Hori eskatzen baitu industriak, produzitzearen angustiak, sortutako asperenak. Zergatik jardun besterentzako, maiz bestea beste denak, lanak helburu bera ez aldu, nireak za besterenak. Ariz mendiarri eta buru pentsatu zuten lortuko dugu, berdinen zutea denak, zirenak ta ez zirenak. Nola uztartu tailer teilatu eta eliza abside, egia etzen zalantzan jartzen, ta igualetzen komenire. Lanak egingo zaituzte aske, lana eginaz zerura zoazte, garai bateko izpide. Lana munduan bizitzeko da, ta ez zerurako bide. Nagusi morroi baino hobeda, izan elkarren lankide. Nik hau eta ikori egintzak, hobetuz gure bizi baldintzak. Horrek baini tabai ire, egin bai gaitzake libre.